berriz ere bustitzera guaz. Aterpetxean izan ziren asteburu hortan, gure egutarrak sopelara bidali genituen zer eta surf egitera. Batzuentzat gustoko kirola, beste batzuentzat lan berria. Eta gaur ere, tabla hartuta, bagoaz sopelara. Ja, txabalez, a tope, eh? A tope, pabore. Bildurra batez, bildurra ez, baina bona. Respetua, eh? Grazia hundik ez dit, eh, baina. Tu, hau jartzeko, zeko merik. Ez que dira zit, eh? Kursillu bat bero, zose. Bordu asko pasaten duda zeuretan, bai igeritan, o bai surfiten. Da, ideia bat bikaina iruditzen. Jata, batzu ja kojon auta dauz. Osa, gogokin nao, baina bildurrekin da komplexuak izateaz, nik uste dut dena almenos probatu inbidera, da nik hori alegin du naiz. Surfing USA. Ez que ez dut ez da ez eitxo dena nik eta bat beti borderez naz, ba... Basta nire eguneroko harik eta bat, orduen ez dut zarpuntu hartzen. Everybody's gone surfing USA. Nik ikusi hor super saia, eh? Ja truko harrapa hori. Esperientzi modun super rongi, eh? Ba ez guztua, ez? Ni erretan hau, baina behintzak guztua saiatzen gati gan, ez? Horretean ez da. Horretu nago handia. Ba, eh? Da, bueno, content, content. Surfing USA. Everybody's gone surfing. Es que maldita cojonova del copón, oso zaia, neretako oso zaia. Everybody's gone surfing. Ahí da fantasía, ta. Horrengo bat edako, gero. Everybody's gone surfing. Bueno, lehendabiziko impresioan esango dizuet, batzuentzat, askorentzat lehendabiziko aldia izateko ez daudela bat ere gaizki irudi horiek. Olatz, zu ere ni bezala lehorrekoa, eta seguru aski zure lehendabiziko aldia izango zen. Bai, bai. Eta? Bueno, ni tope ibili nintzen, egitea esan hasieratik gogoekin hartu nun, jake aprobetxatzeko momentu bat zen, ba, esan nun, a tope. Da, eta? Gustoa, eh? Azkeneako trukilloa, bueno, a ver, ordu bete da, ez da, denbo askore ez da, baina, bueno, guztua ibili egin. Nik uste, nigu oso guztua ibili nintzen. Errepikatzeko moduan? Bai. Argoitz, nahiko txukun ikusi zaitugu, nahiko ondo moldatu omen zinen. Bueno, ez, nahi aina ez, baina, bueno, duela urte batzuk ibili nintzen pixka dagoen batekin, eta, bueno, zeus ikasi nun, baina ikusten danez, ez gehiagir ez. Irantzuzu kostakoa zara? Ni bai, baina ez pentsa horregatik anobia nahi zenik, ez. Arraunean igual nahiago? Ez da ere. Ez da ere, ez. Baina esperientzia... Bai, esperientzia bezala gustatu edo. Bai, ona, oza, enun lortu tente jartzea egia, zama, bueno, ni saiatzia kontua, no? Bintzat aurrena saiatzea. Bai, ba. Bueno,